Hemen egun asteagoaz. Prestat zaudete? Ez da, zute? Bueno, egunon berriro horrein beto? Ez natzaudete? Eta gauza egun da? Jubilatu neguna? Bueno, umein eguna hasiera ematen hasiko geha, eta aurrena eskerrak eman nahi dizkitzuegu 3. DBH eta 4. DBH-tik etorritako ikaslea laguntzea. Txalo bero bat! Gero gurasua, gau antolatzen ibili gen guraso guzti, beste txalo bero bat! Baina gaur zuen eguna da, bai? Orduan, zuentzako beste bat? Ale!